Jonek kolorei buruzko lekzioa prestatu digu. Saratxo jauregira joan da eta han ikusi eta ikasi duena kontatuko digu. Aurrera, Jon! Kaixo lagunok, gaur goizean, Saratxo jauregian, gauza interesgarriak ikasi ditut. Esaterako, baldakizue kolorea sentsazio bat dela, garunean sortzen den sentsazio bat? Argi iturri batek uhin formako erradiakzio elektromagnetikoak igortzen ditu. Uhinek materiarekin topo egiten dute. Orduan, materiak uhin batzuk zurgatu egiten ditu eta beste batzuk islatu. Materiak uhin guztiak zurgatzen baditu, objektua beltz ikusten da, ikatza esaterako. Materiak uhin guztiak islatzen baditu, objektua zuri ikusten da, klariona esaterako. Eta materiak uhin batzuk zurgatu eta beste batzuk islatu egiten baditu, orduan objektua kolorezkoa ikusten da. Koloreak sailkatzeko abia puntua kolore primario edo gurasoak dira. Kolore guraso horiek hauek dira, gorria, berdea eta urdina. Gurasoak binaka nahasten baditugu, kolore sekundarioak edo aurrak lortzen ditugu. Alegia, gorria eta berdea nahasten baditugu, aur horia izango dugu. Gorria eta urdina nahasten baditugu, aur magenta izango dugu. Eta urdina eta berdea nahasten baditugu, aur ziana izango dugu. Horra hor kolore gurasoak eta aurrak nahastuta. Denen nahasketa zuri ikusten da. Orain kolore sekundarioak edo aurrak nahastuko ditugu. Ziana, magenta eta horia alegia. Aurrak binaka nahastuzkero, gurasoak lortzen ditugu. Esaterako, magenta eta horia nahastuzkero, guraso gorria izango dugu. Ziana eta horia nahastuzkero, guraso berdea izango dugu. Eta ziana eta magenta nahastuzkero, guraso urdina izango dugu. Horra hor, kolore aurrak eta gurasoak nahastuta. Denen nahasketa beltz ikusten da. Aur bat bere gurasoen lagunarekin nahasten badugu, kolore guztiak islatuko dira, eta dena zuri-zuri ikusiko dugu. Bitxia, ez da? Egin ezazue froga. Froga egiten baduzue, ziur nago ongi pasatuko duzuela. Saratxo jauregitik Jon Miru, mirutegiaren txat. Beraz, kolore guraso eta kolore aurrak daude. Ez dakit oso zuzena den konparazioa, baina tira, ulertzeko balio du eta horrela utziko dugu. Materiak uhin guztiak zurgatzen baditu, objektua beltz ikusten da. Ikatza esaterako.